Duela 5 ikasturte ikusi genuen Bastida eskolak eraldatzeko beharrarekin eta hasi ginen prozesu eraldatzaile eta emozionante batean murgiltzen. Azkenean, hezkuntza sistemak egokitu beharrean ikasletara da ikaslea egokitu behar dena hezkuntza sistemara eta ikasle guztiak desberdinak direla ikusita, hori ez zen gure eskola eraldatze prozesu honetan planteatzen genuena. Orduan egiten duguna da ume bakoitzari eman behar duena. Kolaborategiarekin jarri ginen harremanetan eta gure proiektu eraldatzaileari buruz hitz egin genion eta beraiekin hasi ginen lanean portfolioaren inguruan. Guk kolaborategitik azaldu genien portfolio bat zer dan, zertarako erabili daiteken eta euren hezkuntza etapei begira nola implementatu dezaketen. Horretarako bai gomendatu genien aurretik portfolioaren marko bat edo gida bat osatzeko. Horren ostean, hurrengo urratsa izango litzateke jada behin markoa osatuta hori gelaratzea eta gelaratze horretan ikastetxe guztian batera implementatu ordez, gure gomendioa bai izan zen pilotu batzuk egitea eta hor ikasitakotik pixkanaka ikastetxe guztian portfolioaren proiektu hau berau implementatzearena. Konfinamenduan familia batzuekin hasi ginen pilotajean, eta irailean hasi gara portfolioa implementatzen HH-tik LH-ko 6. mailara arte. Portfolioa ez da izango bakarrik irakasleentzako erraminta bat, portfolioarekin ume bakoitza kontziente da non dagoen eta zer lortu behar duen eta zein izan den bere eboluzioa. Eta gero irakasleen eta gurasoen arteko elkarrizketan ere umeak parte hartuko du eta bera izango da gurasoei azaldu behar dionak zein puntutan dagoen eta zeintzuk izango diren lortu beharreko hurrengo helburuak. Kolaborategiarekin izandako esperientzia oso garrantzitsua izan da guretzat, asko ikasi dugu, baina oraindik ere asko hobetzeko eta ikasteko aukera daukagu eta beraiekin harremanetan jarraituko dugu hau posible izateko.